Kaixo. Agenda hogei ikastaroa hogei agendaren garapen jasangarrirako 17 helburuak jasangarria. Noragoaz, okerreko bidetik. Aspaldi guez okerreko bidetik eta nabarmena ikustie plastikozko mundua nolako bihurtzen nahi gehan, eta ala ere plastiko gehiago egiten nahi gehala. Eta erreie gizajotzat tratatzen nahi dela irutzezat, eta oin agenda 2010ko agenda hau Eusko Jaurlaritzak eta alderdi guztiek nahiko batinde honekin nahi die, eta justu da kutsadurazko garapen hau onuragarrien nola egin, hau antola dut nintzat. Zein nahi dia hau baten aurrea? Beste Davoseko talde hori, munduko aberats handienak eta filantroposatean horietako oso jende egokile gure mundu ontako horiek antolauteko, danan onurako, danontzako, gure aieta dana batea bihurtu die horiek. Eta gure agintari hauek eta gure alderdi eta sindikatuk eta ez die guztiz honekin kritiko sartu. Eta ni, pixket, banaka ingo ditutola jarduntxo bat ingo, eta nola hartetzen, ni nahi zein hau iteko, baina edonor da bere erabaki llegartzeko gai, eta horretxekin. Aurrena, hor ikusten da, pobrezia desagertaratzea. Pobrezia mota guztiak desagertaratzea mundu osoan. Pobrezia, pentsatzen dudala, diru ez eukitzi eta kanpoko hori, pobre bat. Marrazkile behar esaten du nun daun pobrezia. Marrazki hortan ikusten da sendi bat. Eta marrazkile datorki oso ondo. Hortik eten da hoti da pobrezia. Pobrezia da hortik eten da hoti. Eta leheno Caritasan bezala, oin beste no gubernamentales, eta oin edebena da gubernamental bakarra jarri. Eta haien menpeko pobre horiek danak babestute jarri. Hor dago okerra handi bat, elkartasunak egiten gaitu gizaki eta holako esaldi jartzen ditu. Gauzarik bereziena eta unibertsalki gizatiarrena da. Baina zezan nahi du horrek. Gero ez geha gaita, elkarren zendiko arazotan ez geha bat iteko gai, eta nahi du mundu maila bat itie, bigarrena lotuta horrekin. Beitu, hor ere marazkitek etana esaten du. Gozerik ez. Zu ustezu gozi da hola arazu hemen? Gozi da honantzat ez dago ejertzitorik, ez dago mundu, danan hartin janari iristeko baliabiderik ez dago? Hemen gertatzena da, ontzi tipo hortako ontzitiken plateretik gutxi jateala, hori da arazo handutena. Eta arazo handutena da, naiz de asko jan gozeik gaudela, eta jende gehiena da hola, gehiagik jandako arazukin. Gaur egun, elikadura zate, ondo jati da, kotue, zemenek jate du ondo. Eta ze janari eta ze motatako inguru dazkeu. Hainbeste eskola daun garaien, hainbeste nutrizionista, hainbeste jakituri, hainbeste medikoa, hainbeste unibertsitatea, eta kali jute magea ikusiko dugu, ze osasun mota daun. Egon hori bitute, ikusiten da, hor askoak egiteko, baina hortik janda, ontziontatik janda. Ezea,
beste leku txatik, oin, nire libre usteko zehortan naiz, hemen etorriko atal hori. Hirugarrena, helburua, osasuna eta ongi izatea. Osasuna eta ongi izatea. Guztiontzat eta adin guztietako bizimodu osasungarri bermatzea eta ongi izatea sustatzea. Oso polite. Hemen ara botatzeko bestie. Pandemiak osasunaren esanahia balio esten irakatsi digu. Pandemiak irakatsi digu osasune. Bueno. Pandemia delako horrek erautsi dudana da nagusikeri bat eta aginte diktatoria baten gaudela, beste ez du erakutsi. Zeuzik isirula jendik? Zaitzen edo zeuzeiten? Musuku ebildite? Eta musuzulun makila bat sartute, mikroskopio honetan aurkitzen gauze bat, musuzulun makila sartute biseundun ja aurkitute zer dan? Bueno. Gizagotza da hartu haitu da horrekin, eta alaxik ustenik. Kalitatezko hezkuntza. Kalitateko hezkuntza egokia nuke, ez genuke egingo plastiko gehiago. Hoxe izan da negua. Ez genuke pentsako kotxe elektrikoek gutxillo kutsatzen duela. Kutsadora onde jena da egiten gauzek. Eta gero egindako txargi horiek, azken baten kutsadura bat sortzen du kotxe batek, hori deseintzik behar ere kutsaduri sortzen du. Nola deseindu behar zu hori. Zenbat da kotxe gehiago egin, kutsaduri biderkatu egiten da. Hoi nahi dute gainera gehiago aldatu kotxik? Zertan nahi geha? Zer uste du, gasolina pixket, hemen jende askoak kotxi alperra perriken. Hori gehiago. Gehiago idazkeu, bai. Baina ibiltze duen gasolina horregatik ez dago kutsaduri dago. Egiten hori denak, eta gero guzti hori nola berriro ere nola fundiu edo nola bideratu guzti hori egin, baina, claro, hezkuntza hitz behar dago aldauta, erakutsi berko den duke, nola din duzek, hezkuntza da animaliek ezitzie, animaliek eta ez personak ez dira eziber. Eskar hongo, bestela luze ingo zaiguta ez. Bestia, hau da, modan daun zau. Genero. Nik de genero, txaite jot. De genero. Kontu honekin, ume batzui jardutie sexo kontuk eta gorputz itxuraketien gora beran. Horretaz indigenak eta askoz askaro dira. Indigenak eta jazteia bakutxe bere egiturie gordez, bere zendilen eta bere tribun. Neurri baten, hori bere zinberko litzek garo honi inusintutu dauda eta petatzen dut dana berdin dala. Baina ez, jakituri bat badago. Ezin da pentsau, nahi da bezala, nahi da nien, eta gero gaina ondo pentsau. Eta garo honi pentsau, askoz garrantzitsutzat ematen da ume batek. Gazte batek titile dila eta ez dakiz eta eski jendie ni hola sentitzen ez bestia. Hori baino, guzti hori laguntzak eta dana jasotzen eta zea eta gaina informazio ematen, eta dentistie hain beharrezkuna dana, eta hori medikue jakingo dute uste negaz, eta dentistie ez da osartute, zean, kanpotik inberda dentistie kontuek, hauek konpontzie hain garrantzitsu dana, hori kanpotik eta titi hormonalak eta titi bezea eta pitilin ez dakize eta txixekaka piz esaten dik. Sexualidadie ez da kontu moral bat, da kontu bat errespetozkoa. Eta intimidadie da kontu bat errespetozkoa. Galdu eskeo ezin da gehiago aurkitu. Eta hemen haidie gaur egun hori gehitzen pornografia umientzat, bestintzat, eta azkenin bihurtzen nahi da histori mental bat
arazuek sortzen dizkiona, pertsonei, izen berdin, benetan gozameneko eta elkar gehiago ezautu eta sakontzeko kontu bat, eta gozameneko batiz bat, bihurtzen da gehiagik erizkuen, gauzak gehienetan daun bezala xe. Zurrute bezala. Gau pasaiti eta San Ferminek eta bestik, bai. Batek roskatik pasalik egun baten biten, baina roskatik pasatzen normala ez da. Ez da normala. Gizarte guztia da roskaz pasauten horri baten, orduan, oso gauzetan pasaitea roskaz. Baina jakin roskaz, etengabe arile etetzen balin mazu, ez da gezu bueltaik. Ez da bueltaik. Eta genero kontu hontan ere, hemen ere ikusten dana da, lehenengo hontan ikusten die umiek, baina genero kontu hontan, ume gehienek galde berko litzaioke, nola edien bizitzen, nola ikusten duten, nola nahiko luketen bizimodua, haiek egile esate belako. Baina txiki-txikitetik engainea, sartzen badime maio, eozen doktrina, bai religiokoek, bai gaurko zientifismo hontan eoze gauzein eta berdin ertetzen duen horri, horrekin ez dago ume bat ondo ateatzeik. Eta gertatzen edana gizarte hontan, hartzen nahi bali magia da, geota ume gutxi joiko ditugula, porque ez da nahi ume gutxi. Ez, zene nahi ume gutxi. Agenda honek sostenible, insostenible egiten du gure gizartia. Euskal Herria zuntzitzeek, Euskaldunok ez da nahi ume gutxi. Amaretik, leheno amaretik sortziren nahi bali mazuten, gaur honen amaretik 6, amaretik 5 eta gutxi joa iku. Zeratik, guzti hauek laguntze belako, horta? Hau etxe die, igual, gizarteko gai garrantzizkunak. Gizarte gintzan, zangoen duke baten, kontuten hartu berken dukena, eta 5 puntu hauetan ikusten da nola eten deun, benetan sostenible, jasangarria. Jasangarria da basarri baten egiturie, eta basarri horren egiturie. Ingoa enuge erretxeta, erretek basarriz osau neurri baten, hauzuek izen basarrek iroku. Zezan beak bere burue, bere burun jabe egiten dienak, eta bere burun jabe inez hola osatze jun erretek eta dana. Orduan izango litzeke jasangarria. Jasangarria baino gehiago, orduan izango litzeke berdan mogukua. Gu gordetzeko, gure euskaltasun ere bai gordetzeko. Honek dakarkitena da ezabatzie gu errete bezala. Eta galera handi bet. Orduan bai izango litzekela. Eta zaituzun, eta batiz bat gure benetako gizatasun, hemen ateratzen zituen zahoiek, beti jartezun gizatasun dela eta alkarri laguntzi eta zahoiek, hoxe baietz, baina gordetzen gizaki bakar giza jorre babesa ez baizik eta zenide artekuen osatze bat berduna da. Hori hala ikusten denik. Bueno, 5 aurreneko puntotan sarreratxo bat egin dugu.